oroa arreiten dugun kalkulua da, pasaialdearen aldearen bizi berritza e, arlo horretarako zazpi milioi eskaintzen dizkiogula urtean, eta hor daude bi konzeptu nagusi, lehenengo izango litzateke plan berezia, plan berezi horrek hartzen du gure inbertsioaren zatirik importantena, bost milioi inguru, gora bera baina bost milioi inguru urtean eskaintzen dizkiogu horri, e, aurrikusten da, ekainean, Marisolek esango luke beto, baina gutxo ekainean ja, onartuko dela plan berezia behin betiko, beraz hor, irikitzen dugu ate bat orain arte irikita etzegoena eta guretzako giltzarri importantenetako izango dena. Horri hau bateke bost milioi, eta gero beste bi milioi eskaintzen dizkiugu udalekin sinatu beharreko hitzarmenei itzarmenei bultzatu bideratuak, ez? Beraz, ikusten zuen bezala hor, kantidad ekonomiko potentea dira, indartsua dira, urtero gaina mantentzen direnak, eta guk eh, azkenean ba, konsolidazio hori ematen dugu importantzia ondia. Ez da urte beteko apustu bat, baizik legealdi osoan eitzen den apustu bat, eta guretzako hori oso, oso importantea da. 2 milioi euroko diru laguntzak onartu ditugu gaur foru gobernuan, eta zertarako ba, udal bakoitzak ikuspegi, e, ikuspegitik, e, hartu duen edo eman digun e, mai gainean jarri duten proiektuentzako. E, eta hori nik ustean dut azpimarratzekoa dela. Guk lantzen ari garan estrategia, elkarlanaren estrategia da, adostasunaren estrategia da, eta betik gorako estrategia bat da.